arnasgune batetik eta azkenengo eta laugarrena den esperientzia honetara etorriko gara, bestelako errealitate soziolinguistiko batera ingo dugu jauzia, hiri batera joango gara, Barakaldora, eta datu bat emango dut ala ere, batzuetan ezkerraldeari buruz hizketan hasten garenean, agian bestelako hori pentsatzen dugu, baina datu bat badago, Barakaldoko herritarren laurdena dela euskalduna, zautza maila bentsat eguneko 25koa dela, askotan bestelako hori pentsa baldin magenezak ere ezkerraldere begira jartzen garenean. Erronka ziurrenera, beste erabileran ere egongo da, ez? Eta ez Barakaldon bakarrik, jakina. Euskal Herriko beste bazter guztietan ere bai. Gaur azpimarratzen ari gara, hezkuntza sistemaren zein handik kanpoko eragileen arteko harreman eta lankidetza, eta beste behin ere hor sakonduko dugu, nola egin liteken lankidetza hori, kasu honetan Barakaldora etorrita. Elkarrekin arraunean Barakaldon, hori da egitasmoaren izena, eta gurekin dira Guruzne Arregi, Barakaldoko Minas Bigarren Hezkuntzako Institutuko zuzendari ordea, eta Jon Alonso, Barakaldoko Udaleko Euskara Teknikaria. Beraz, zatozte, Guruzne eta Jon. Eskerrik asko. Bueno, kaixo, azkenengoak gara eta saiatuko gara labur egiten. Hasiko gara geure burua aurkezten apurtxu bat, zuek ulertzeko nondik gure ikuspegia edo nondik lan egiten dugun, bai? Bueno, nire izena Guruzne da eta Barakaldoko Minas Institutuko zuzendari ordea naiz. D ereduko ikastetxea da, 75 irakasle ditugu eta gutxi gora bera 550 ikasle. Eta gustatzen zait esatea, euskara irakaslea ere banaizela. Zeren, aurten eta iaz ez dut eskolarik ematen, baina hori izan da nire lana 20 urtez. Eta azkenengo urteetan, hizkuntzaren normalkuntzako arduraduna naiz. Beraz, zuen parekoa eta ondotxo ezagutzen dut zuen lana. Eta, gure lana ez da bakarrik jaiak eta ospakizunak eta ekintzak antolatzea, beti esaten dugu. Bai, ekintzak antolatzen ditugu, baina helburu zehatz batzuekin. Izan daiteke euskararen erabileran eragitea, izan daiteke euskal kultura transmititzea, edo niretzat oso garrantzitsua dena atxikimenduan eragitea. Nolabaiteko hizkuntzarekiko atxikimendua lortzea, ez? Zeren gure ikaslek atxikimendu hori normalean ez dute etxetik ekartzen. Familia erdaldunak izaten dira, baina ez bakarrik erdaldunak. Gaur egun kulturaniztasuna daukagu ikastetxean, eta esate baterako, iazko euskararen egunean, beste hizkuntza batzuk presente egotea nahi izan genuen, oraintze aipatu duten moduan empatia hori lantzeko eta bar, hasi ginen ikaslei galdetzen zeintzuk ziren haien ama hizkuntzak eta 19 hizkuntza agertu ziren. Aurten badakigu baton bat gehiago daukagula, Pakistaneko ikasle berriak ditugu, Bielorrusiakoa agian ni hemen egonda heldu da gaur bihar helduko zen. Beraz hori da gure egoera. Eta, nik ikuspuntu horretatik lan hitz egingo dut, bai? Normalkuntzako arduradun moduan, zelako erronkak ditugun ikastetxean, eta zorionez ez gaude bakarrik, Ulibarri programa daukagu atzean, Nolega diru laguntza, eta guretzat oso garrantzitsua da horretaz guztiaz aparte, udalarekin harremanetan egotea eta lankidetzan, eta bene-benetan, Barakaldoko euskaraz zerbitzutik bi teknikariek lan laguntza handia eskaintzen digut, eta oso erreza da lankidetza hori, bai? Eta Jonek bere burua aurkezte da. Ondo entzuten da, ez da? Bestela igual? Bestela, bai, hemen dikitz egin dezaket, bai, arazo barik. Nik emango dizuedan... Markatu? Badabil. Karo, ez da... Ez dabil, lasai. Jarrait bitartean aurrera egingo dut. Nik emango dizuedan ikuspegia pixka bat instituzionalagoa izango da, baina instituziotik haratagoa bebai. Izan ere, Barakaldoko Udaleko Euskara Teknikarietako bat naizen aldetik, nire funtzio nagusietako bat da,
euskararen presentzia, ezagutza eta erabilera sustatzea eta normalizatzea Barakaldo mailan, baina ez bakarrik udal barruan, baizik eta eremu instituzionaletik kanpo, hau da, kalean, esparru ludikoetan, eta bar. Eta horretarako lankidetza oso importantea da. Horretarako udalak, euskara zerbitzuak lan egiten du Barakaldoko gizarte eragileekin, kultur eragileekin, besteak beste dantza taldeekin. Uste dut hemen daukagula adibidez Barakaldo elkarteko zera ordezkarietako bat. Eta, bueno, gero daukagu laguntasuna taldea bebai, Sasiburu Euskaldunon elkartea, eta jakina hezkuntza arloa ere bai. Eta, bueno, hezkuntza arloaren kasu konkretuan, saiatzen gara euskararen erabilera ludikoa sustatzen, eta horretarako hainbat programa eta hainbat proiektu dauzkagu. Minasen kasuan, gaztetxo barra gazteen artean, erabilera hori sustatzeko, eta batez ere atxikimendu positiboa sustatzeko. Dena den, xehetasun gehiago ematen hasi aurretik, zenbait datu kuantitatibo emango dizkizuegu. Erakutsi behar genizkizuen, baina, bueno, arazoak konpontzen diren bitartean, emango dizkizuet datuak hemendik zuzenean. Barakaldoko udalak indarrean duen ESEP planaren arabera, eta Ibanek esan duen bezala, Barakaldarren 25% inguru, hau da, laurden bat inguru euskalduna da. Horrek barne hartzen ditu 25.000 biztanle inguru. Eta zeintzuk dira euskaldun horien profilak, normalean 3 ezaugarri hartzen dira barne. Lehenengoa, normalean euskara kasu horietan bigarren hizkuntza dela, hau da, etxetik kanpo ikasi dela euskara. Normalean gazte hori, euskaldun horiek gazteak dira, gutxi gora bera 40 urte baino gutxiago dituzte, eta gaztelania erabiltzen dute oro har euskara baino gehiago, eta erraztasun handiagoz. Edozein kasutan kontuan hartu behar dugu, datu horrek bakarrik hartzen duela barne ezagutza. Erabilerari erreparatuz gero, ikusiko genuke arrakala handiagotzo bat dagoela. Izan ere, Eustaten datuen arabera, 2016 urtean, bakarrik Barakaldar euskaldun horien 1,5% erabiltzen zuen euskara familia esparruan. Eta horrek praktikan zer esaten digu? Barakaldon, euskararen erabilera oso mugatuta dagoela eremu akademikora, hau da, eskolan, klasean erabiltzen da, eta gero zera. Barkatu, orain. Hor. Eta bestela ekintza konkretu batzuetara, adibidez mintzodromoetara, korrika ekintzara, hemendik utzira ospatuko den euskaraldia egitasmora, eta bar. Eta jakina egoera hau oso nabarmena izaten da gazteen artean, eta ez bakarrik euskararekiko erabilera urriagoa edo eskazagoa, baizik eta euskararekiko atxikimendu positibo urria. Askotan entzuten da hien artean, ezta? Jolin, eske euskara izugarri aspergarria da, eske jo, zelako rolloa, ez dakiz zer, are gehiago. Ostiralean eduki genuen gune ibiltaria ekintza, euskaraldia poliki-poliki sustatzeko, jendeari esateko badator euskaraldia, hartu txapa, hartu abobizi belarri presrola, ez dakiz zer. Eta jarri genuen panel bat, umeek, eta jendeak, euskarari lotutako mezu positiboak usteko. Eta etorri zen ama bat umearekin, da esan zion, jarri mezu bat. Eta umearen erantzuna izan zen, jolin, ostirala da! Orduan, klaro, horrek zer erakusten digu, gaur egun, asko lotzen dutela gure gazteek euskara eremu akademikora, ezta? Eta gauzak horrela, gure helburua, gure asmo nagusia da, erabilera horretan eragitea. Euskaldunak, eta kasu konkretu honetan gazteak, beren konforgune, gaztelaniaren konforgunetik ateratzea, eta ikuspegi hori aldatzea. Batik bat nola, euskaraz sentimendu eta alderdi positiboekin lotuz, ezta? Hori da. Eta lehen aipatu dudan bezala sarreratxoan, gure arteko lankidetza beharrezkoa da, udalaren eta ikastetxeen artekoa. Bakarrik ezingo genioke erabilera sustatzearen erronkari eutxi. Eta nola egiten dugu lankidetza hori? Berritzegunearen bidez, zehazki normalkuntza mintegiaren bidez,
eta bere arduradunarekin, hor daukagu Karmele, eta bueno, pues hainbat programa egin ditugu elkarrekin. Hori, esan dakoa, Barakaldoso udalerri handia da, 1.000 biztanle ditu, eta udalarentzat ere ez da erraza ikastetxeetara hurbiltzea eta lankidetza hori. Beraz, hor daukagu eremu bat, zeinetan posiblea eta errezagoa den hau, eta zuzenean eragitea normalkuntzako arduradun guztiengana, ikastetxe publikotakoak zein itunpetakoak. Eta, bueno, lankidetza honen adibidea, hainbat programa prestatu ditu, hainbat programa eraman ditugu aurrera, eta Jonek orain horietako 2 azalduko ditu. Euskararen erabileran eta atxikimenduan eragiteko. Kasu konkretu honetan, ekarri dizkizuegu 2 programa konkretu. Bata, lehen hezkuntzako ikaslei zuzenduta dago, 6. mailako ikaslei hain zuzen ere, eta jarraian ikusiko duzuena 2. hezkuntzako ikaslei. Lehenengoaren izena gu ere bertzotan da. Eta hori da, LHC-ko umeen artean, bertso zaletzea eta euskararekiko jarrera positiboa sustatzeko programa espezifiko bat. Beraz, esan daiteke, programa honen bitartez 2 atxikimendu mota bilatzen direla. Alde batetik euskararekikoa, euskaraz dibertitzea, kasu honetan bertsolaritzaren bidez, baina baita euskal kulturarekiko atxikimendua ere. Esan bezala, 6. mailako ikasleei dago zuzenduta programa hau, orduan parte hartzaileen adintartea 11-12 urtetakoa da, eta ikasturtez ikasturte, 10 ikastetxek baino gehiagok parte hartu izan dute programa honetan, bai itunpeko ikastetxek, bai ikastetxe publikoek. Adibide moduan, aurtengo ikasturtean 13 ikastetxe eta 30 talde ditugu. Eta zertan datza? Orain ikusiko dugu bideo bat, zuek hobeto ikusteko nola funtzionatzen duen programak, baina funtzean bertsoen ezaugarriak lantzen eta aztertzen dira, nola egin behar den nolakoa den ritmoa, doinua eta bar, eta gero bertso propioak sortzen dira ikasturtean zehar, eta behin ikasturtea eta programa bukatzear dagoenean, jendaurrean umeak biltzen dira, eta haiek landu dituzten bertsoak botatzen dituzte. Eta prestatu dugu, ekarri dizuegu bideo hau, zuek hobeto ikustezazuen zein den lan horren usta. Hortze programak nola funtzionatzen duen adibidetxo bat. Eta orain jarraituko dugu, hurrengoare. Hori da. Eta gure ekarri dizuegun 2. programa DBH-ko ikaslei dago zuzenduta eta bere izena da Gazte Ekintzaileak. Aurtengo programa berria da, izan ere aldaketak egon dira DBH-ko ikaslei zuzendutako programetan, gero guruznek azalduko dizuen bezalase. Eusliderren dinamikan dago oinarrituta, eta helburua da, finean, Barakaldoko ikasle gazteak haien hizkuntza lidergoa indartzea, edo beste hitzetan, haiek erreferente bihurtzea, euskararen sustapenaren protagonista bihurtzea. Eta ikasturte honetako parte hartzaileak DBH3 eta 4ko ikasleak dira, eta momentuz lehenengo 3 hileko honetan 4 zentro animatu zaizkigu. Itunpeko 2 ikastetxe eta 2 ikastetxe publiko, horien artean Minas ikastetxea, jakina,
Eta, bueno, metodologiari dagokionez, helburua da ahalduntze eta sentsibilizazio saioak egitea gazte horiekin, haiek ahalduntzeko, haiei erakusteko, haien artean euskararekiko jarrera positiboak eta politak sustatzeko eta indartzeko. Eta gero, behin saio horiek eginda, sortzen da ikastetxe bakoitzeko talde ekintzaile bat, talde ekintzaile hori ikasle voluntarioz dago osatuta, eta gero haiek kultur proiektu edo jardueraren bat diseinatzeko ardura dute euskararen erabilera ludikoa proposatzeko eta sustatzeko. Eta, bueno, horiek dira gaurkoan ekarri dizkizuegun bi programak. Bai? Bueno, eta euskararen erabileran eta nolabaiteko jarrera positiboetan eta bar eragin nahi badugu, beharrezkoa da belaunaldi berrien gustuak eta interesak ezagutzea. Zorionez, gure gustuak, irakasleenak eta nerabenak ez datoz bat. Bat etorriko balira, akabo. Zorionez, horrek esan nahi du, badagoela euskal kultura bizirik dagoela eta erreferente berriak ditugula. Orduan, irakasleok erreferente berri horiek ezagutu behar ditugu. Eta lan da, batzutan tokatzen zaigu kultur dinamizatzailearen papera egitea. Kasu batzuetan, irakasleek badituzte erreferente batzuk, Barakaldon adibidez, musikari dagokionez, gure institutoko ikasleek entzuten dute batzuk, ez pentsa gehiengoa direnek, ETS edo zetak, baina beste kasu askotan ez daukate euskarazko inolako erreferenterik, beraz guk irakatsi behar dizkiegu zeintzuk diren horiek. Eta esaten diguten batzuetan, nik ez dut euskarazko musika gustoko. Gure lana da esatea aniztasun itzela dagoela eta hori erakustea. Eta jakin behar du nortzuk diren Kainakai, Txilmafia, J. Martina, Thatchers, Mirua, pilo bat. Baina ez bakarrik musikari dagokionez. Literaturan ere, liburu bat aukeratzerako orduan, agian begiratu behar dugu ea zer ari diren idazten gure idazle gazteek, eta nik zer dakit, esate baterako Danele Sarriugarteren liburu bat aukeratu, edo Jana Aranarena, gaien aldetik, gure ikasleen interesetara gehiago egokitzen direlako, batez ere goi mailako ikasle esari nahi hitz egiten, laugarren DBH-tik gorakoak edo batxillerrekoak. Eta gauza berbera, bertsolaritza sari bagara esaterako. Segurazki, empatia gehiago sentituko dute Aner Euskitzerekin edo Maialen Akizurekin, nik gustoko ditudan beste bertsolari batzuekin baino. Beraz, egon behar gara etengabe egunean, eta are gehiago gaur egungo mundua oso azkar doa, globalizazioa daukagu hortze, eta haiek ez daukate ikastetxeetik kanpo inolako loturarik euskal kulturarekin. Hori izan beharko du gure lana. Eta batzutan gure lana da lehen ETB batek egiten zuena. Nire belaunaldian denok ikusten genuen Goenkale, Superbat, Dragoi Bola, baina gure ikaslek ez dute horrelakorik ikusten. Eta, daukagun munduan, zer esanik ez, oso presente daude sare sozialak, ezagutu behar ditugu euskarazko youtuberrak, bestela ez ditugu inolaiz ere motibatuko. Horiek dira haien interesak eta guk horietara egokitu behar dugu. Eta udalak eta ikastetxeen artean antolatzen ditugun programetan gauza berbera gertatu da. Evoluzio bat gertatu da, saiatzen ari garelako etengabe belaunaldi berrietara eta haien guztutara egokitzen. Eta adibidez, 3 programa izan ditugu, lehenengo antzerki hizkuntza izan zen, eta programa horretan antzerkia bera lantzen zen, euskara, zer esanik ez, antzerkiaren bidez euskara lantzeko tresna bikaina da ez. Horren ostean 4-5 ikasturtez izan dugu lokuzio tailerra, lokuzio eta bikoizketa tailerra. Take Zero izena zeukan, eta ikastetxeetara 12 saio ematera etortzen zen bikoizle profesional bat,
Eta, tailerren helburua zen teknologia ikusentzunezkoak euskararekin lotzea, baina gero ikusiko duzu adibidetxo bat, esan beharrik ez dago, horretaz aparte, ahoskera ikaragarri lantzen zela, euskarazko esapide jatorrak, eta bar. Baina, gauza guztiek hasiera eta bukaera dute, eta iaz kurtso bukaeran, erabaki genuen programa honekin ez jarraitzea, eta zerbait berria behar genuela. Eta Jeraik azaldu dizue, aurten martxan jarri dugun, gazte ekintzaileak programa, zeinaren muina lidergoa dan, eta hori da, lortu nahi ditugu ikasle liderrak. Eta haiek izatea euskaran eragiten dutenak, euskara eragileak edo. Eta, hemendik aurrera, hori martxan jarriko dugu aurten 2 ikasturtetarako, eta ikusiko da funtzionatzen duen, zenbat denboraz funtzionatzen duen, noiz utzi behar den, eta programa berri batean sartu behar garen. Eta orain, adibide bat ikusiko dugu. Lokuzio tailerrarena, ez da? Hori da, Take Zero edo lokuzio tailerrarena, labur-laburra da. Labur! Entzuten zitzaien, ezen, hori. Agur! Zuen falta sentituko dugu. Bueno, bestego batez geratuko gara. Zer, entzun digezu, ez esan dute. Lehenago helduko gara, ez dira konturatuko. Mesedez, handirekin moztu dut eta ez nago bizitzari horre egiteko prest. Eta nola ordainduko dugu hotela? Luken feriako kaltordanketarekin. Zer diozu, irabazi egin dut, neu jauzi nintzen atrakziotik. Baina guk sufritu genuen, ezin genuen argia piztu ez da zaratarik egin ere zure burua hartu arte. Ezin dugu diru erabili unibertsitaterako da. Ondo da, guazen gastatzera. Bueno, oso adibide laburra, Modern Familyko zati bat, ikaslek ezagutzen duten telesail bat da, eta, honetaz aparte, irratsaio bat egin zuten, ibili ziren iragarkiak ere bikoizten, hori izan zen, iaz geneukan programa zen. Eta, esan duguna, lehen ere aurreratu dut apurtxu bat, oso garrantzitsua da euskal kulturaren transmisioa egitea. Lehen ez dut esan, asto egin zait, orain esango dut, honetan apurtxu bat uste dut kale egin dugula. Hori, egunean egon behar dugu, eta, hildo honetatik, iazko ikasturtean, 2 programa prestatu genituen, igo volumena izenburupean, baina 2 zati zituen, ezta? Lehenengoan, abenduaren 2an, Euskararen egunaren bezperan, Barakaldoko Klara Kanpamor kulturretxean, eta Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin, antolatu ziren jardunaldi bat hezitzaile eta profesionalentzako, kultureragileak, sortzaileak, eta bar. Eta jardunaldiaren helburua apurtxoa zen jarrerak. Esan behar da, Barakaldon kokatu zela, izan ere euskararen periferia deitzen dutena delako, ezta? Hau da, herri erdalduna delako. Eta orduan, ikuspuntu horretatik zelako jarrerak dituzten herri erdaldunetako ikasleak eta nola aurre egin horri. Zelako jarrerak dituzten badakigu, baina zer egin dezakegun horri aurre egiteko edo horri buelta emateko. Eta honekin lotuta, Minas Institutoan pilotaje bat egin zen, AEK-aren eskutik, hain zuzen ere AISeren eskutik, horrelako tailer bat prestatu genuen lehenengo batxillerreko ikaslekin. 2 hezitzaile etorri ziren, izan ziren 2 ordutako 4 saio, 2. batxillerreko 2 taldeentzat, eta gero egon ziren beste 2 saio ikasle voluntarioekin. Lehenengo 4 saioetan zer landu zen? Hori, gaur eguneko referenteak, euskal kulturaren transmisioa, jarrerak eta bar, baina dana enfokatuta periferia honi, euskararen periferiari, bai? Hau da, egokituta gure ikasleen profilera. Eta gero, igo volumena da izenburua, izenburuak berak esaten duen bezala, musikak izan zuen pisu handia, sare sozialek, eta bar. Eta bukaeran egon ziren 2 saio ikasle voluntarioekin.
Bueno, esan behar da, zoriontzekoa izan zela, hasieran ibili behar izan genuen lapurtzoa tiraka, baina lortu genuela ikasle voluntarioak egotea eta ikastorduetatik kanpo, euskararen alde, zeozer egiteko prest egon zirela. Eta ze izan zen saio horietan egin zutena. Bueno, dinamika batzuk izan zituzten, baina hor ikaslek protagonismo handiago hartu zuten. Eta haiek proposatu zituzten ze gai landu nahi zituzten, eta bar. Eta bi saioen bukaeran, azken proiektu bat egin behar izan zuten. Azken proiektua izan zen euskarazko playlist bat osatzea. Bueno, taldeka lan egin zuten, talde bakoitzak 10 kanta proposatu behar zituen, haien gustoko playlista, baina gero, playlist horrekin nolabaiteko publizitate kanpaina bat diseinatu behar izan zuten, eta haien playlista institutoan saldu. Bukaeran, institutoko ikasle guztiek bozkatu zuten playlisten bat, eta playlist bozkatuena egin zuen taldeari, saritxo bat eman zitzaion. Baina, niretzat oso garrantzitsua izan zen, instituto osoko ikasleek jakin zutela, zertan ari ziren lehenengo batxillerrekoak, bozkatu egin zutela, eta horrela, nolabait, gaur egungo musika panorama apurtxu bat hobeto ezagutu ahal izan zuten. Eta, bueno, esan behar dut, pilotaje horren ondorioa izan dela Damolat unitate didaktikoa, AISek prestatu duena, eta interneten denon eskura dagoena. Eta aparte beste programa bat egin genuen. Bigarren proiektu hori sare jardunaldiak izan ziren, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta sareren bidez egindako proiektua, eta hause martxoaren 16an egin zen Barakaldoko Clara Campoamor zentro zibikoan, eta batxilergoko lehen mailako ikaslei egon zen zuzenduta, alegia 16-17 urte bitarteko zera gazteei, eta 186 ikaslek parte hartu zuten. Eta baita 4 ikastetzek ere, jakina Minaz horien artean egon zen. Eta zein izan zen proiektu horren helburua? Finean, helburua zen gazteen artean euskararen erabilera eta euskararekiko atxikimendua sustatzea, baina modu oso gozo batean. Eta zein izan zen modu gozo hori? Kultura digitala. Alegia, sare sozialen erabilera, memeak egitea, interneten divertitzea, eta baita interneti lotutako kontu ezain zoriontzuak ere esan dezagun, adibidez ziberbullyinga eta bar. Eta bueno, jardunaldi horiek bi zatitan banatu ziren. Lehenengo zatian egin ziren sentsibilizazio saioak, gazte horiek jakin zezaten, zeintzuk ziren besteak beste, interneten atzean zeuden arriskuak. Adibidez, telefonoa ondo erabiltzea, kontu zibiltzea adibidez wifi zareekin, gero bebai kontu ludikoago ez ere mintzatu zen. Adibidez, egunean behin aplikazioaren berri eman zen, eta hor egon zen solasalditzo bat, hitz egin zenean adibidez ziberbullyingari buruz, zelan gelditu al zen, eta bar. Eta bigarren partean lantegi praktikoak egin ziren, eta lantegi praktiko horietan sentsibilizazio saio horietan aipatutako zenbait kontu praktikara eraman ziren. Adibidez, eskuinaldeko irudian ikustezakezuen bezala, jokoak egin ziren 3D betaurreko batzuekin, memeak sortu ziren, abestiak egin ziren, eta bar, hau da pixka bat, jolastu zen kultura digitalarekin eta euskararekin. Eta nola kultura digitala gazteei izugarri gustatzen zeien elementu bat denez, nolabait behintzat jardunaldi horietan euskararekiko atxikimendu hori lortu zen. Eta bueno, gure aurkezpenari bukaera emateko, pixka bat azalduko dizuegu. Zeintzuk diren hemendik aurrerako helburuak. Helburu nagusia, jakina, jarraituko dugu lankidetza indartzen, eta lankidetza indartzeko prozesu horretan, ahal dela,
jarraituko dugu eragile gehiago inplikatzen. Ez bakarrik gizarte eta kultur sektorea, ez bakarrik hezkuntza arloa, oso garrantzitsua litzateke bai familiak inplikatzea prozesu horretan, familia transmisioan ere eragiteko, hori oso garrantzitsua baita bai. Eta bigarren helburua, Guruznek esan duen bezala, jarraitzea gazteen gustuak eta oro har belaunaldien lehentasunak aztertzen. Etorkizunean, belaunaldi horien gustu eta lehentasunetara moldatzeko, eta kasuan kasu, lokuzio tailerrarekin egin genuen bezala, antzerkizkuntzarekin egin genuen bezala, programa horiek birziklatzeko eta gazteentzat erakargarriago egiteko. Eta, bueno, hori da guztia. Hori da gaurkoan aurkeztu behar genizuena. Eta, bueno, ja hurrengo diapositiban jarri genuen hori, tarte bat galderaren bat egiteko, baina, bueno, denbora kontuak direla eta ez dut uste.